Bagia da urte oso zaila izaten ari dela, burtzek jaitzira nabariak izaten ari da, uneko 15 inguru Europan, uneko 20 estatu batuetan, beste indize batzu teknologikoak uneko 30ko jaitsiera, emergentetan bai batez ere Txinan jaitsiera nagusiak, eta hau da gako bat, ezta. Dena den, nik uste dut, eso itxuta, baina dano daki olako gauza gertar dizkela, ezta, burtzetan. Gauza berezia aurten nik aipatuko nuke dela errenta finko aktiboen jaitsiera nabarmena, inoiz ikusi ez duguna historian zehar, ezta? Eta aktibo seguruena direnak, adibidez, estatu batuetako zor publikoa, epe ertaineko luzekoa, uneko 15 inguru jaisten adira, eta Europan bai indizeak uneko 12 eta 15 inguru jaisten adira. Eta hau da gauza bat, inoiz ez duguna ikusi, eta gainera gertatzen ari dana, burtzek jaisten adiren bitxartean, ez da, beraz, aktibo biak, errenta aldakorrekoak eta errenta finkokoak nabarmen jausten ari dira. Honek esan nahi du, gure errentagarritasuna negatiboa dela, nabarmen gainera, momentuz, urriko itxieran errentagarritasuna -8,7 da, eta gestio planan, aurreikusten genuen, momentu honetarako uneko 3 inguru positiboa izatea. Beraz, ikusten duzue, diferentziala edo gap nabarmena zabaldu dela, 12 puntokoa, barkatu. Eta honek eragin zuzena dauka, logikoki gure solventzian edo kaudimen marginan, gure aktiboen balioa nabarmen jaitsi dalako, aktibo mundu osoan zehar gertatzen da bezala, eta aktibo guztiak jauzi dira, eta burtsa guztiak eta sektore guztietan. Eta honez gain, beste faktore bat aipatu behar dago, eta da inflazioa. Eta inflazio honek eragina dauka gure konpromisoen balioan, eta hauen nabarmen igo dira. Espero gendun inflazioa aurten ja moteltzea, baina Ukraina eta Rusiako gerra dela eta dano dakigu zer gertaudan energiaren prezioetan, bai petrolioan, bai gazan eta beste produktu asko, ezta? Eta, honek suposatzen dau, gure kostiak igotzea. Beraz, gure aktiben balioa jaitsi egin da, eta gure konpromisoen balioa igo egin da. Eta honek eragin zuzena dauka kaudimen edo solventzian marginan. Urteko hasieran solventzia oso positiboa zen, eguneko 13,2koa, situazioa nahiko erosoa, pentsatzen gendu zala momentu horretan, baina momentu honetan -4,1 dago. Beraz, 17,3 puntoko jaitsiera eukidugu, eta 17 punto horietatik 12 datoz errentagarritasun diferentziala gaitzik, eta beste 5 punto inflazioko diferentziala gaitzik. Beraz, eragin nabarmena gure kaudimen marginan. Honek eragina dauka pentsioen eguneraketan, eta hau argi eta garbi gelditu zen gure araudian, 2010an gure pentsio eredua aldatu gendunean. Orduan, kontutan eduki behar dugu, zemotako kolektiboa dauzkagun, ez da? Segun eta ze harina zeuken pertsona horiek 2010an erabaki hauek hartu genitzuenean. Konkretuki, 1950 baino lehen hau jaiotakoak, hau da, 60 urte baino gehiago zeukena 2010an erabaki hauek hartu gendunean, Hoien pentsio eguneraketa berdin mantenduko da. Hau da, KPI-den edo inflazioaren eguneko 70 izango da. Ez dakigu nola bukatuko da inflazioa, momentu honetan perspektiba dira eguneko 7 inguru edo bukatuko dela.
Beraz, limite hauek afekta hoitzen dutze, 1900 eta 51tik aurrera jaio zirenei. Eta, hor eguneraketa, limitata dago eguneko batera, baina, badaude kolektibo batzuk, tarifa bikoak, bere momentuan erabaki hartu zebela, euren eguneraketa izango zala eguneko 70, prinsipioz KPI-rena, kaudimena baldin baden eukan, kaso horietan, eguneraketa izango da eguneko 0,7. Beraz, eukiko dago, azken finean, 3 kolektibo. Nagusienak, hauek jarraitzuko dabe berdin, KPI-ren eguneko 70, eta eukiko ditugu beste kolektibo batzuk, eguneko 1, eguneko 0,7 eguneraketa eukiko dutenak. Etorkizunera begira, lehenik eta behin ikusi behar du nola bukatzen dugun aurten, 2022an. Printzipioz dena dirudi, naiz eta limite hauek aplikatu, eguneko 4aren azpitzik gelditzuko dela kaudimenan. Beraz honek eragina dauka etorkizunera begira, ze ajuste horiek jarraitzuko dute, errekuperau arte kaudimen margen hori derrigorrezkoa dan, ezta? Beraz, gure lehenoko esforzua izango da, ia errekuperatzen dugun lehen bailen kaudimen margen hori. Behin hori errekuperau ezkero, orduan hasiko ginak egunerak eta pentsio eskubideak urteko inflazioarekin, eta hori beteta gero, errekuperauko genduke, aurreko urtetan ez duguna aplikatu. Orduan ikusi behar dugu, nola doia zen gauzak, baina lehentasunak argi finkatuta daude gure erregelamentuan. Dena den bukatzeko nahiko nuke mezu positibo bat eman, ezta? Argi dago aurten kaudimena nabarmen jaitsi dela, historian zehar ikusi ditugu olako motako episodioak egon direla eta lehena edo berandua berreskuratu direla merkatuko balorazioak eta gure kaudimena, inok ez dakiz gertatuko da etorkizunean, baina gauza bat badakigu argi eta garbi, ezta? Orain dela gutxi arte geukagun arazoa etorkizunera begira zen interes tasak oso baxua zirela, eta beraz horrek oztopatzen ditzen zeban berrentarritasun on batzuk etaratzea. Hemendik aurrera zorionez interes tasa bere maila nabarmen igo dabe, beraz gure perspektibak etorkizunera begira dira errentarritasun handiagoak lortu izango ditugula. Orduan, alde batetik esate dut eragin zuzena balorazioan, 2022an, baina printzipioz perspektiba hobiagoak hurrengo urtetara begira.